beharko luke. Euskal Herriko Down Sindrome Fundazioa eta beste adimen urritasuna. Egun zoragarria bizikletan ibiltzeko. Kostata, baina azkenean anepiratak konbentzitu du Patakon buelta bat ematera joateko. Patakon, gehiago saiatu behar duzu. Ez da zaila bizikletan ibiltzea. Hobe moldatzen naiz nire hanka bakarrarekin bigurpilauen gainean baino. Ze gertatu da? Dena ilun dago, non sartu zara, Ale? Barkatu, bikote. Patakon oso baldar dabil eta bidegorri osoa behar du beretzat. Lasai, ez dugu inorako presarik. Olaia ere ikasten ari da bizikletan ibiltzen. Patakonekin pazientzia galanta izan behar da. Urteak eta urteak daramatza bizikletan ibiltzen ikasi ezin da. Lasai hartu, neska. Bakoitzak gure ritmora eta modura ikasten ditugu gauzak. Niri bestei baino gehiago kostatzen zait gauza batzuk ikastea. Horixe bera gertatzen zait niri. Batzuetan anek ez du ulertzen bera baino makalagoa eta baldarragoa izatea. Ni ere naute beti ulertzen. Baina nire bizitzako legea da saiatzea eta saiatzea eta ondo pasatzea. Barkatu, Patakon. Arrazoi duzu. Batzuetan kosta egiten zaigu denok desberdinak garela ulertzea. Eta eskerrak denak desberdinak garen. Berdinak bagina mundua oso aspergarria litzateke. Bakoitza bere ritmoan eta bere modura. Baina bizikletan ibiltzea da garrantzitsua. Zalantzarik gabe. Eta ikasi beharko genuke gure bidegorri hau denekin partekatzen. Bizkorrekin eta modelekin.